errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Gezurrak hanka motza dauka. Argi dago, ezta? Gezurrak bide laburra egiten du. Lehenago edo beranduago, beti jakiten da egia. Demagun bikote bat, neska bat eta mutil bat. Itziar eta Koldo. Itziar albaitaria da eta Koldo ingineroa. Ezkondu dira eta oso pozik bizi dira elkarrekin. Egun batean, senarra, Koldo, berandu etorri zen etxera. Berandu zatoz, Koldo? Bai, bulegotik nator, lanpetuta nabil. Bulegotik? Zergatik ez duzu telefonoz deitu? Egia, barkatu Itziar, baina hain ibili naiz lanpetuta. Afaria labean daukazu Maite, puntu-puntuan. Faldu azkar, ni ohera noa. Urrengo aste artean ere berandu etorri zen, eta urrengoan, eta urrengoan. Baina aste arte batean... Bai, nortzara? Ni nauzu Itziar, bulegotik deitzen dizut. Lanpila badaukat eta bulegoa geldituko naiz berandu arte. Ez itxaron. Berandu etorriko zara beraz. Bai, bai, berandu joango naiz, sentitzen dut. Ongi da, afaria labean utziko dizut, berotu eta jateko prest. Lasai Itziar, otarteko bat jango dut, ez kezkatu. Bai, nortzara? Nestor nauzu Itziar. Koldo etxean badago. Ez dago etxean. Lastima, kuadrilako txango bat antolatu dugu, eta haren berri eman nahi nion. Deitu jozu bulegora, oraintxe bertan hitz egin dut berarekin. Han harrapatuko duzu. Bulegoan? Ez, bulegoan ez dago. Deitu dut eta garbitzaileak esan dit, bulegoan ez dagoela inor. Begira, lehenengo Donostiara joango gara. Donostiatik Astigarragara joango gara bazkaltzera. Bazkaldu eta gero. Dena dela, argibiderik edo nahi badu, esaio zu deitzeko. Ongi da. Aio. Zia, esan dizut ez itxaroteko? Jota nago. Lana. Bai, lana, raioa. Bulegoan. Bai, bulegoan. Zer gertatzen zaizu Itziar? Ondo altzen du. Zer egiten zuen Koldok? Bost axola zer egiten zuen. Kontua da, gezurra esaten zuela, eta berehala jakin zuela Itziarrek Koldo etzela bulegoan gelditzen. Nondik kasuaren formarik erabilienak horiexek dira. Hala ere, zenbait esapide osatzeko beste hauek erabilioi dira. Etxerik etxe, aterik ate ibili naiz diru eske, txoriak adarri biltzen diren bezala. Ta ez dut, ezer lortu. Lastima. Ba prestatu tortila on bat guretzat, goseak etorriko gara kontzertutik eta. Entzun duzuen egitura horren baliokidea da, zerez kasuaren mugagabeko marka erantziz lortzen dena. Entzun. Etxez etxe, atez ate ibili naiz diru eske, txoriak adarrez adarri biltzen diren bezala, eta ez dut, ezer lortu. Lastima,
Ba, prestatu tortila hon bat guretzat, goseak etorriko gara kontzertutik eta.